Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafea saiora. Denetarik topatuko duzu saio honetan. Musika, antzerkigintza, politika, literatura, emozioen kudeaketa, hizkuntza, kafea baino menestra dirudi honek. Azkenean iritsi da ostirala, baina askorentzat asteartea bezain gogorra izango da eguna. Bereziki, asteazkenean urriaren 12 festa giroan ospatu zutenentzat. Gora Espainia, viva España. Viva! Gora erregea, viva el rey. Viva! Gora Guardia Zibila, viva la Guardia Civil. Viva! A ber, baina hau zer da? Bigarren kafea edo nodoa? Hau, oiana, hau zolotxa da. Bai. Etxigarria benetan. Patxi Gaztelumendik esan duen bezala, intxaurrondo guztiek ez dute itzala ematen. Batzuk, beldurra ere bai. Baia semanitako sketch bateri izan ziteken, Los Sánchez eta Batasuniak bakarri falta dira. Hala ere, guri beti gustatu izan zaigu gehiago kontrako estarria. Baia semanitari errespetu osoz, baina gu kontrako estarri zalegoak izan gara. Han, gora erregea beharrean onelako mezuak bidaltze zizkioten erregeari. Carlos, beira ikozea seguruna eta bitoik ez eosi. Atxo, bitoik ez eosi. Segundo, ez ziet uste, hola, asmoik du ni... A ver, bitua eosi baino leno, ondo pentsau behar dia gauzak, Zertako nahi du bitua, Furgoneta ez da, ozte gola itxu-itxun, Diru asko baita, diru asko. Segundo, Ondo eta behar dia. Seguna, Juan Carlos, borboikoa, etzalak gazteizea jun furgoneta erostea. Neuk eraztiat uste. Baina diru asko, ala gastatzeko. Katxerro gorra biergo limau. Obedik. Zekin zia hostia. Ai, ze ona, Angel Alkain elkarrezketatu beharko dugu noizbait. Haze artista, bera. Ba, ez gara oso abilak izan, Gaurtzen, Alkain elkarrezketatzeko egun aproposa. Izan ere, gaur, urriak 14, improvisazioaren mundu eguna da. Hala ere, lasai, ez baitugu egun hau ondo ulertzen. Twitter bidez edatu zen, egunaren ospakizuna, Felix Baumanter, australiar paraxutistak 2012ko urriaren 14ean egindako jauzi ikusgarriaren ondorioz, baina ura etzen bat ere improvisatu izan, beraz, ez dakit. Eska, humorean, antzerkian eta bertsolaritzan bezala. Improvisatu izateko, aurretik lan asko egin behar da. Arrazoi. They try to break my heart. They try to make a hole into my precious mind. They almost miss my life. They don't learn to lies. I can remember all the eyes waiting to see me fall. I've been waiting too long, but I can finally say you were wrong. It's not as easy as it seemed, and I managed to shout. And after I fall my ground, look at you, baby. The work is all done. Now I can shout louder. Hala ere, Alkainek segudo izeneko pertsonaiak Juan Carlos erregeari C15 furgoneta saldu nahi zion bai. Baina Iker Galartzak Martin Berasategi imitatzen zuenean, edo zer saldu zezakeen, They try to steal my soul. They try to break my heart. They try to make a hole into my precious mind. They almost miss my life. They don't learn to lies. I can remember all the eyes waiting to see me fall. I've been waiting too long, but I can finally say on my ground. Look at you, baby. The work is all done. Now I can shout louder. Know that I feel stronger. Know that I can be better.
Ze gustu duzu Juan Carlos Erregak segundori jaramon egin eta zekintza erosi zuela? Ez dut uste. Nik uste du Juan Carlos Erregak Segurako- ez duela ibilgailuri bere bizitzan erosi. Bai. Baina nik uste alkainak esan da agian beste modu batera ez? Hartuko zuela gomendioa. Nik uste dut, nik uste dut. Hala ere, berak alkainek segundo izeneko pertsonaiak Juan Carlos Erregari zeekin ze furgoneta saldu nahi zion, bai. Baina Iker Galartzak Martin Berasategi imitatzen zuenean, edo zer saldu zezakeen, Bai, intzak izeneko saio asmatuan, Arginanok eta Berasategik kanpaiak, konketak, baloiak eta musika tresnak saltzen saiatu ziren. Eta sekulako arrakasteri izan zuten. Ingo den gaurreneko gauza da, nire produktu berri bat aurkeztea, Adio. etxen zaudeten guztintzako, Ikusiko zue oso produktu originala eta politxa. Martín, miénteme, Martín, miénteme. Hementsa daukazue, Martin Berasategiren tromboia. Trombon de bala. Tromboncito. Eta eozein Hauek bai lotxagabeak. Egia esan kozinatzen ez dakit ikasi ote genuen, baina parrez lehertzen gara oraindik ere bideoak edo eta audioak ikusten edo entzuten ditugu bakoitzean. Eta ez alda hori, askoz garrantzitsuagoa. Kozinatzen ez dakienak beti izango ditu, arrautze goxiak aukera gisa. Edo arrautze frigitoa, bai, arrautze goxia, patata tortilla, denetarik egin daiteke arrautzekin, Agian horregatik, urriko bigarren ostiralean, urtero arrautzen mundu eguna ospatzen dugu. Izan ere 1986an sortu zuen egun hau nazioarteko arrautza komisioak eta aurtengo leloa bizitza hobea arrautzei esker omen da. Oro. arrauz bat pinu batean, txorakeri bat iruti, baina guztiz egia da. Pinura igo eta arrautza begira, sargento baten potroa, okupazio ejertzitoaren seia eta guztiz darama. Tira, ari gara pixkanaka sarrera josten, Eta gaurko egutegiri erreparatzen badiozue, ez da batere erraza izan. Hainbeste efemeride eta hainbeste egun ofizial, norbaitek esan lezake guztia josteko gai dena munduko jostun onena dela. Jostunak ez dakit, baina hiztunak bazarete bai. Gaur jostunen mundu eguna da. Ofizio honetan diharduten guztiak omentzeko egun bat da, eta bereziki itzalean lan egiten duten emakumeak goraipatzeko eguna. Nostillako irudamatxu errenderian dendari, josten ere badakite baina ardo edaten hobeki eta kriskitin kraskitin arrozak rabelin ardo edaten hobeki Donostillako. Eta aritik tiraka jarraitzen badugu, badakizue Inasi Larrea Olasagastik egiten zizkiola alkandorak Juan Carlos Erregeari? Ikusten, azkenean hasierara itzuliko gara. Hau da, brodatu ederra, Baina nik Inasiren historia ez dut ezautzen. Ba, alaxe da. Edo hori kontatu zuen behintzat, Patxi Larrea Olasagastik Inasiren nebak ahotsak egitasmoari esker ezagutuko dugu familia donostiar honen anekdota hau. Entzun. Bai, Juan Carlos, gure erregiai. Egonen etortzen zenean, beha joaten zen. Bai, beha joaten. Beha ditzen zioten eta kaldora pila bat, eta... Berta, Juan? Etxea joaten zen, txikia zara, Juan Carlos. Bai. Neurik hartu izebak eta arkandorak egiten zizkion. Bai. Urdun jostun Bai, bueno, arre zeukat habilidadia. Zenbat aldi zein izan izango dizut. Azkenean gu ere Denis Itxaso bezala erregea goraipatzen hasiko gara martxontan. Tira. Ez horrelakorik esan. Guk beste mito edo modelo batzu dauzkago. Adibidez, Dona Peianiz Nieto. Gaur dator, gure terapeuta emozionala. Edo Gabriel Aresti. Gaurko egunez jaio zen eta bere olerki batzuk hautatu ditugu. Edo hizkuntza bera. Hori bai txalotzekoa, Urko Aiartzak 21. mendeko hizkuntza politikaz jardunaldiak aurkeztuko dizkigu gaurkoan. Eta Angel Kuerdorekin botxuanara joango gara. Elefanteak izatzera, erregeak bezala. Urriak 14 ditu eta ongi etorri bigarren kafe monarkiko honetara.
zuekin Euskal Herrian erremonteaz gehien dakien pertsona, Oiana Maritoren Agenbe. Arratxaldeon. Arratxaldeon. Eta zuekin, goizetik hemen dabilena, Julen Goikoetxea Orbegozo. Arratxaldeon. Arratxaldeon. Janazkatuta? Ez, oraindik ez. Oh. Nere ondoan zaudenean orduak azkarrago pasatzen dira zaidazu nola ikasten den. Eta Neroni aurkeztu gabe? Zuen izendak esan ditut, baina nerea ez. Ni Goiuri Ezeiza Arandia naiz, eta hementxe gaude gu hiruok bigarren kafearen 250. Saioa egiteko prest. Nahiko zenbaki potoloa, bai. Laizter iritsiko da 500. Eta hori badakizue, guk saio eta telesail guztietan bezala ospatu beharko dugu horrelako mugarria. Eta ostirala denez, Afrika Bibangen sua entzuten ari gara, honek dantzan jartzen bai ditu hildakoak ere. Obeda zer ez ezatea, zurekin dantza egin nahi dut, gelditu gabe jenderen aurrean. Sua dago gure artean, inoza matatzen. Eta saioari sua emango diogu gure maite dutekin. Oianak jarri duen aurpegiaren gatik, hobe izango dugu Julenen maite duta entzutea lehenago, ezta? Bai, oso ondo. Bueltan, batuen aurpegi eta bestetelan lehenengoa naizelako, beti ni izaten naiz aurrena, Beti ni izaten naiz aurrena. Tira, prest daukat, eta gaurkoan enauzue jokozkanpo harrapatuko. Motx-motxean eta nahiko sinplean. Nik maite dut, lagun edo ezagun diren musikariak holtzan ikustea eta gustoko ditudan musikariak ere holtzan ikustea. Eta gaur gauean, horretarako aukera izango dut, Tolosan, hemen bonberenean, Abi eta Bazka taldeen kontzertuak izango dira. Abiko Jonander eta Jerai ezaguna ditugu, beraz ezagunak holtzan ikusiko ditut. Eta beraien atzetik, Bazka taldea lehen aldiz zuzenean ikusteko aukera izango dut, hor badira, besteren artean, Galder Izagirre bera, Berritxarrak Uraia eta du taldeetan ibilitakoa, Estrikaila taldean ibilitakoen bat kide, eta musikari horiek ere gustoko bat ditut, beraz, bi txori tiro bakarrarekin botatzeko aukera gauean, bonberenean. Eta zer dutan? 10:00 aurrera. Eskerrasko. Eta zuk bitxori aipatu dituztuzu, baina agian 3 izango dira, ze amua botatzen badiezu bigarren kafeko elkarrizketa akustikoetara etortzeko, asko zabeto. Osea, gauen ere lan egin behar du. Ego, Juri? Barkatu. Ez musikariak gustora etortzen dira gure laborategira. Aian eurek ere aurkeztu nahi dute beraien proiektua, izo. Ez dakigu, zuk galdetu ba ezpada. Vale. Ostirala gau eta lan egin behar. Bueno, tira, oiene. Oiana, zein azure maite duta? Egia esan, lehen aurkezpenean aipatu duzu erremontearena eta
maite ditut, ez dakit bizitzako labapatean jartzen dizkizun aukera hauek. Nik onartzen dut, erremonteari buruz asko enekiela lehen orain ere. Orain bai. Enuke esango hainbeste dakidanik. Baina, nire etxean eskupilota asko ikusi izan da, nire aita bere garaian, zesta puntan eta aritzen zen bere herrian. Eta eskupilota bai, ikusi izan dugu, baina erremontea ez, baina nik uste dut ere, telebistan ikusteko aukera gutxi zegoelako, ez? Eta hor gaur ere pentsatzen aritu naiz, ez? Eta askotan, ze borobil edo ze zirkulu osatzen den, karo, telebistak ez du eskaintzen, ordun ez da zaletasuna sortzen, baina zaletasuna ez da sortzen ez badago publikoa ikusteko. Hor dago lotura handi bat, eta nik uste dut erremontea badela kirol bat, eskupilota edo pilota gustatzen zaionarentzat oso bizia, kriston alegina eta esfortzu egiten dute. Gainera, hauek adibidez jokalari gehiena, nik galarretan egiten dut txapelketa ezberdinen aurkezpena, bai prentsa aurrekoak eta bai finalak, eta jokalari hauetako, ikuste, danek, beraien lanbidea dute, horrez gain astean bitan joaten dira entrenatzera, gehi astean bitan edo hirutan izaten dituzte partidak, orduan oso sakrifikatua da. Eta askotan hor geratzen dira, diru laguntza gutxiago dute beste kirol batzuekin alderatuta. Eta pena ematen dit, eta uste aldarrikatu behar dela, eta aurkezpen hauetan niri oso politia iruditzen zait esaten duten guztia, maite dut nola bizi duten eta nola maite duten, ez? Egiten duten hori, kirolau, ondarea dena ere, eta pena bat izan zen, atzo ikusi genolako jokalari honenetako batek, lesio baten ondoriz ezingo dula txapelketa honetan jokatu, eta batek esan zuen, hau ere kaltegarria da erremontearentzat, olako jokalari hon batek, lesio bat baldin badu orain edo etorkizunean, baina hori, babestu behar direla eta maite ditu dela horrelako kirolak eta bizitzan ere aukera daukazunean hori ezagutzeko. Ze akaso nik aukera hori izan dut eta barrutik eta oso pozinago. Norzaren galdetu, eskua eskutatzen hasi, zerbait ezagutu, joku dirudiena, amets gaizto bihurtzen da, maiz begira daino zoena, itxura estaltzen du, maskara guztiak kentzeko. Nik maite dut ikustea pertsona bakoitza bere erritmora bizi dela. Eta denboraren kontzeptua oso erlatiboa dela. Atzo, nire gure entzuleak honen partaide egin behar ditut. Uste dut noizbait aipatu dudala, baina badazpada jakin dezazuen. Ez dut gidabaimenik oraindik. Azterketa egin nuen eta baita gainditu ere, baina oraindik, praktikoak eta kotxeko klaseak eta oraindik hasi gabe dauzkat. Eta helburua da, inoiz baino lehen, ateratzea gidabaimena, aizu. Dagoeneko amets bat bilakatu da gidabaimenaren asunto hau. Eta atzo, esan nuen, joango naiz autoeskolara, ez baitakit nire datuak ondo dauzkaten. Zain dago hemen, noiz deitzen didaten hasteko, ez? Eta nire irakaslea ezagutu, eta lehenengo ikasgaiak hartu, eta horixe. Eta joan nintzen, eta esan nion, goizetan, arratsaldetan baino, hobeto, ez? Goizetan ondo datorkit, arratsaldetan, hemen nagoelako zuekin, bigarren kafean, eta esan zidan, aiene, hau poza, hemen zerrendan jartzen zuen, arratsaldetan jaso bartzen dituela klaseak, beraz, baina ze poza, segituan hasiko zara, goizetan libre balin bat zaude, segituan hasiko zara. Eta tea zituen paperak, eta intziten horrela kalkulo batzuk, eta esan dian, bai, lauzpabost hilabete barru. Uño? Nik uste nuen esan, datorren azten? Baina tira, kontuan izan da autoeskoletako azterketak egiteko eta bateko eta besterako ze itxarote zerrenda dauden. Ez da inbeste, ez da. Beraientzako 5 hilabete ba. Bere ala da. Horregatik, eta etzen txantxetan ari emakume gora, berak benetan pentsatzen zuen, albiste, niri ere ilusio egingo zidala, prozesua azkartu egin baitzen. Azkenean, 4 hilabete, ez zidan esan, arratsaldeko zenbat itxaron barko duten. Datorren astean bertan. 2 aste barru edo, banekielako hor zegoela, itxaron zerrenda bat, eta baina, ez da egite, lauzpabostilate nituen espero, baina berak hain pozik esan zidan, haiene, ze ondo, goizetan etorriko bazara, asko zobeto, segituan hasiko zara, belaxe. Arratsaldean joan nahi duenak zer itxon numeritu, 10 urte. Ez zidan esan?
Eta gero beste galdera bat, lehen, duela urte batzuk behintzat, teorikoa gainditzen zenuenean, hilabete edo epe bat zenuen, praktiko egin alizateko. 2 urte dira. Horrein pentsatzen dut, hori da, luzatu da egongo dela. Lehen 6 hilabete, nik atera nuen 6 hilabete. 2 urte dira, 2 urte. Bai, baina 2 urte aspalditik dira. Bai, eta pandemia garaian luzatu zituzten 60 egun. Uste dut. Bakarrik? Pandemia garaian etxean itxita giltzapetuta egon ginean, bueno, legea moldatu zuten, eta 60 eguneko epea jarri zuten, ez? Extra hori, opari. Baina orain uste 2 urte direla. Ikusiko dugu ze gertatzen den, zuek bidali, ona, gure estudiora, munduko sorte on guztia, kiloka eta kiloka sorte on, beharko dut eta, baina, bueno, momentuz aparkatuta. Bai, oixe. Utzi beharko dut gaia, txistea, Ondo. Lauzpa hosti bete, zai egon naiz. Bitartean nahian... Ez, esan barrun motoko karneta atero gut dagoen, baina hortarago ere igual egongo naiz. Beraz, ez dakit, bizikletan hasi beharko naiz. Askok tira ginarren, horreka mantentzea da hemen, maitasunean gako. Balintzari gabe eman, beste motxilekin ulerkorra izan, zainduz norberarena. Askok tira ginarren, horreka mantentzea da hemen, maitasunean gako. Baldintzari gabe eman, jaso nahi genukenaren eredu izan, edo zer datorrela. Laster naiz irratian. We don't say. ¡Fuera Anuel! ¡Que sepáis que los padres son los reyes! Municipales y otras más también poniendo denuncias. ¿Quién tenemos la razón? We say salamala. Saio berri baten estreinaldia. Kaixo, tesandon egin naiz, eta Zarramarrakoek gonbidatu naute, ez dakit zertara, zerbaitera. Orduan, mesedez eskatu behar dizuet ez ikusteko. Eta batez ere ez utzi gurasoi ikusten, ze lotxa. Haupa, kaixo, Jonira hola naiz, eta mendikan mezu bat erarazi nahi nizueke Zamarrama edo Zarramarra edo, programa Ximaurroi jarraitzen duzen guztioi. Hemen goien klikatu boteia eta utzi jarraitzeari emaiozue nire partez, bai? Agur bat eta aio! Hau bai, ni Aitor Bengotxeanaz eta gonbidatu naute Zarramarra izeneko podcast batekoak behien programara. Pertsonaliki esango nitzunez jarraitzeko, ze ez dakit zerrakaten hori eskuartian gaina izen horrekin Zarramarra, ez dakit. Jaun Andre Maiteok, ez dakit entzuteko modukoa izango den, baina bai, laster naiz irratian. Zarramarra. Noski entzuteko modukoa izango dela, eta guk asteartean elkarrizketatuko ditugu Zarramarrako bihurri hauek, ez zait beste hitz egokiagorik kurritzen, uste dut bihurri nahiko egokia dela, baina hori astearterako utziko dugu, oraindik ostirala da, oraindik mantalak jantzita dauzkagu, ez ditugu etxera eraman. Askatzen hasi gara pixkanak, Eta pixkanaka, botoia urrengoa, baina gaur jostunaren eguna da, eta ariekin hasiko garen hemen brodatuak egiten. Arratsaldeko 4:25 dira, esan bezala, bigarren kafeak 200 eta 50 saioa du, gure maiteutak bota ditugu, zuenak idatzi txatean lasai asko, entzutea ez, irakurtzea gustatuko litzaiguke, baina gaur horriak 14 ditu, eta beste efemeride garrantzitsu bat aipatuko dizuegu, segituan.
que rebenti el secret. Prova-ho ara, no pateixis per ells, prova-ho ara. Crida i salta del tren i torna a fer un cop més per si demà ja no hi ets. Prova-ho ara, corre cama a través, prova-ho ara. Balla com si plogués, prova-ho ara. Enterra el dolor i un cop ho hagis fet, dispara. Ho tenim tot, ho tenim tot, ho tenim tot. Ho tenim tot, ho tenim tot. Bagoaz, ospakizunekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Egia bat esateagatik, alabak hil behar bazaizkit, Andrea bortxatu behar badidate, etxea lurrarekin berdindu behar bazait. Egia bat esateagatik, ebaki behar badidate, nik eskribitzen dudan eskua. Nik kantatzen dudan mihia. Egia bat esateagatik, nire izena kenduko badute euskal literaturaren urrezko horrietatik. Inoiz, inola, inun, ez naiz isilduko. Askorentzat agian, ezaguna izango da oraintxe irakurri dugun olerkia, Gabriel Arestik idatzitako egia bat esateagatik izan da. Eta azken 2 urteetan Igor Estankona etortzen zitzaigun, 2 ostegunean behin, saiora, olerkari ezberdinei buruz, edota idazle ezberdinei buruz hitz egitera, eta nik egia esan azken aldin bere falta sumatu dut. Iazko azken denbora ezatitxoan ere ezkenuen izan. Igor Estankonak bere xarma bazuen, etortzen zen gure laborategira, isil-isilik sartzen zen, liburua edo horri batzuk eskuan zituela, guk paso eman arte txintxo, muitu gabe egoten zen, eta mikrofonoa irikitzen genionean, hortxe hastan zen, hitzekin dantzan. Eta nik uste dut beti uzten zuela giro berezi bat, ez? Eta musikarekin, eta hortxe denok liuratuta bezala geratzen ginen berare begira, berare entzuten, eta ekartzen zituen olerkiak ere oso politiak izan ziren. Bai, eta esan dut, denetarik ezagutuko nuen berarekin, Faruk Farrozat, Walt Whiteman, ekarri zituen, uste dut, munduko poesia kaierak bildumatik adotatuta asko, bere bilduma pertsonaletik beste hainbat, gustuko zituen idazleak, eta agian, saio berezi hura, etzen uten entzun, baino egun batean, tortillari buelta eman genion, eta bere liburuak aztertu genituen. Eta nik bere falta hori sumatuta edo esan dut, gaur? Ondo dago, hori bazpada ere. Bai, jakina, Igor Estankona ondo dago. Oso lanpetuta dabil, eta noski, zaila da, tartitxoak topatzea hemen kafea lasai hartzeko, eta kafeak lasai hartzea merezi du. Baina ondo dago, alabak ederki daude, eta zoriontsu ikusten dugu kalean. Baina bere falta sumatu dugu. Bai, eta horrexegatik esan dugu gaur, guk ere egingo dugu. Bere lana ez hain ondo segurazki, baina guk ere olerkaritxo bat ekarri nahi dugu. Gabriel Aresti, eta zergatik bera gaurkoan, izan ere gaurko egunez jaiozelako 1923 urtean Bilbon. Eta euskal literaturaren berritzaile nagusienetako bat da, eta bereziki poesia sozial eta kritikoa egin zuen. Herriari, nortasunari eta euskarari bihotzetik idatzi zien askotan. Hala ere, euskara ez zuen ama hizkuntza.
badirudi askotan, ez, horrelako artista batek hizkuntzari olako maitasuna dionean eta olako erraztasunarekin erabiltzen duenean eta hain eder, etzen bere ama hizkuntza 12 urterekin hasi omentzen ikasten liburuetatik eta irakurriz, guzti horrek eramantzen bera ere idazle bihurtzera, eta nik uste dut hor badagoela zerbait oso politia eta magikoa dena. Bere lan askotan, orduan akaso euskaraz gai hoiei buruz etzen hitz egiten, baina berak bere lan askotan gai hoiek landu zituen. Eta berezik lehen esan bezala, euskarari idatzi zion, euskal kultura eta euskal herria erreibindikatu zituen. Eta bera Bilbokoa izanik, badu horrere, Bilbo euskalduntzearen inguruko, lan handia egin zuen, ez? Baina beste gai batzuk ere jorratu zituen esaterako, ekologiari buruz, eta zehazki, zentral nuklearrak eraikitzearen aurka ere agertu zen eta bere olerkian, hau agertu zuen olerkia, Enaden begiak izan zen. Baina idazle, olerkari eta askorekin gertatzen den bezala, etzen poeta bakarrik izan, antzerkigilea, itzultzailea eta hizlari aparta ere izan zen. Eta bere lanen artean, kantetarako nahita egindako hitzak ere idatzi zituen. Hauetako asko Oskorri taldearekin batera elkarlanen egin ziren eta taldeak disko bat atera zuen bere omenean, Gabriel Aristiren omenez. Eta abesti bihurtutako bere hitzak honako kantuetan ere baditugu. Guk euskaraz zuk zergatik ez bere hitzak dira, egun da Santi Mamina, San Simon eta San Juda, beraz ikusten dugu askotan gure kantutegi horretan edo ez, dauden abesti askoren letrak edo hitzak, Gabriel Aristirenak direla. Mila 1957 urtean Euskaltzaindiako langile izendatu zuten eta hortik ere sortu dute, Euskara Batuaren gurasoen artean ere koka dezakegu Gabriel bera. 51 urterekin hil zen. 1977ko ekainaren 5ean euskal literaturari, herriari eta euskarari berari ekarpen oparo eta aberats bat utzita. 51 urterekin. Zen lana eta ze ondare utzi zuen. Izugarria. Imaginazazue gehiago bizi izan balitz, ezta? Askotan pentsatzen dut hori, musikariekin ere askotan gertatzen da, musikari asko tamalez gazte hiltzen dira, eta beti pentsatzen duzu, ez? Dagoeneko, ez? Hain gazte eta egin ditu horrelako maixulanak, bizitza zintzoagoa balitz. Eta jarrituko balu lanean pertsona honek, eta bizirik noski, zer oraino iritsiko zen. Askotan ematen du ez, horrelako gauzak entzunda pentsatzen duzu ez, honek zerbait bazekien, ezta? Honek zerbait bazekien gazte hilko zela eta horregatik aprobetxatu zuen egin beharrekoak. Eta bestetan pentsatzen duzu, eta nik zer egin dut, ze ekarpen egin diot nik. 10 bizitza pasatez genuke erdirik egin. Hori da. Zeo zeingo beu, ezta? Noski. Momentuz... Irratsaio bat. Hori esan behar nuen, jendearen arratsaldeak goxatu. Ni lagun batek esaten du, bera taundarra da, eta han entzundako ezertarako balio ez duen inorez dagoela. Egia da. Denok balio dugula zerbait egiteko. Egia da. Esaldi hori, aizu? Esnatzen nahi zenean, eta egun batean esnatzen bali manaiz eta pentsatzen badu, dena gaizki, ez dut ezertarako balio, zure lagun hori etorriko zait burura. Oso hona, Julen, eskerrik asko. Bere beste olerki bat irakurriko dugu jarraian. 1964an idatzitako Harri eta Berri. Esanen dute, hau poesia ez dela, baina nik esanen diet, poesia mailu bat dela. Azken batean Gabriel Aristik alaxi ulertzen zuelako literatura bera, ezta? Gizarte aldatzeko eta kontzientzia pizteko gai den arma baliagarria.
luze ere hitz egin genezake oraindik Gabrieli Pentsa. buruz, baina gaurkoan, bueno, onaino utziko dugu. Pilulatxo Eta bat. hori da, esan bezala bere olerki asko musikatuak izan dira, eta akaso, nik ekarri dut niretzat kutxuna den hoietako bat. Eta zein da, hori. Einaute Lorrietaren ahotsean, nire aitaren etxea defendatuko dut abestia. Niri, berezia iruditzen zait, tagia da ez, etxea zenbat gauza izan daiteken, eta bakoitzak ere bere moduan interpreta dezakela. Ez du zertan etxe fisiko edo eraikin hori, izan daiteke lurra, izan daiteke hizkuntza bera, ez? Eta, nik uste dut Gabrielek bere iruditegian, berak bazuela etxea oso zentzu zabalean, maitasun askorekin idatzi ziola berak etxe sentitzen zuen horri, eta hementxe dago. Bai. Ez, musikari bati entzun nion, atzerrian eta ibiltzen zen birak eta egiten zituzten euskal musikari euskaldun batek esan zuen, bera atzerrian zebilenean berarentzat holtza zela etxea. Wow, Begira. ze politia. Izu, etxearen kontzeptu honekin, urrengo 2 minutuak pasako ditugu. Eskerrik asko, Iana, olerki hauek gurera ekartzagatik, gaur Igor Estankonaren kapela jantzagatik. Eskuak moztuko dizkidate, trabesoarekin defendituko dut, nire aitaren etxea. Besori gabe, zorbaldari gabe, bularri gabe, utziko naute, tarimarekin defendituko dut, nire aitaren etxea. Galduko da, nire askazia galduko da, baina nire aitaren etxeak zutik iraunen du, nire aitaren etxeak. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. I crossed the last line. She shattered that lamp. I let our love out. Albiste hon bat eta albiste txar bat eman behar ditut. Zeinekin hasiko naiz? Txarrarekin. Txarrarekin? Mira, batea esan Ui, dugu. ados jarri zaret. Bai.
Enuen espero, Ez da baidatxoa, pentsatzen nuen. Baina, bale, txarrarekin, nik ere nahiago, Txarrarekin hasi eta gero. Hau zapore honenekin bukatzeko. Noski, asko zobeto. Txarra oso txarra da. Botere judizialaren, kontseilu nagusiaren etxeko eta genero indarkeriaren aurkako behatokiaren arabera, genero indarkeria, edo hobeto esan da, genero indarkeria gatiko salaketak, igo egin dira, bai Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta baita Nafarroan ere. Urteko bigarren hiruhilekoan, Euskal Autonomia Erkidegoan 6,6 igo dira salaketak eta 17,7 Nafarroan. Gai honekin askotan aipatzen da, ez? Salaketa gehiago balin badaude, esan nahi du indarkeria gehiago dagoela, hori ez dakigu zehatz-mehatz, ze agian lehen bezain besteko indarkeria, maila ez da aldatu, baina salaketak igo egin dira eta hori poztekoa da. Hala ere, 1% izango balitz, tristea da. Beraz, albiste txarra egunekoa hauxe. Igo egin direla salaketak. Friendly new face, and both of us wanna get out of this place. So let's get out of this place. Baina orain ona ez da? Bai. Badakizue saio honetan guk literatura maite dugula. Uste dugula Javier Muguruzak liburua ala kafea abestia guregatik egin zuela. Naiz eta gure saioa baino zarragoa den abestia. Nik uste dut Javier Muguruzak bazekiela hemen Naiz Irratian bigarren kafea izeneko saio bat egin behar genuela eta literatura zariko ginela luze eta zabal eta esan zuela hauek behar dute abesti bat eta egingo dut eta hortxe utziko dut eta erabildezatela nahi dutenean. Literaturarekin lotura handia duen albiste bat. Euskadi literatura sariak banatu zituztela atzo eta badakigula zein diren irabazleak. Bai, eta euskarazko literatura, euskarazko haur eta gazte literatura eta literatur lanaren ilustrazio saria, 3 emakumezkoentzat izan dira. Atzo izan zen prentxaurrekoa Gasteizen, eta atzo eman zuten 3 sari hauen berri. Eta epaimaia Lourdes Otaekik, Ane Labakak, Jon Martinek, Jurre Ugartek eta Josu Jimenezek osatu dute. Eta zein izan dira saritutako pertsonak. Euskarazko literatura sarian, Uxue Apaolaza Larrea izan da, Bihurguneko NASA lanagatik. Eta zergatik edo azpimarratu dute identitatearen eta alteritatearen inguruko hausnarketa aberatsa eskaintzen duela oso atsegin edo oso gustura irakurtzen dena. Bestalde beste saria, euskarazko haur eta gazte literaturari dagokiona, Leire Bilbao Barru eta Beñarentzat izan da, Barruko Hotsak lanagatik. Eta kasu honetan epaimaiak azpimarratu du forma aldetik poesia bisuala dela, kaligramaren generoa berritzen duena, errimaz eta erritmoz betea. Wow. To me like an angel and save me from tears. Eta 3. saria literatur lanaren ilustrazioari dagokiona, Maite Mutuberria Larraio zentzat izan da, Irrimola lanarengatik. Eta kasu honetan azpimarratu dutena izan da, album ilustratuaren kontzeptua beste dimentsio batera eramaten duela autoreak, formatu zirkularrean diseinatutako liburu objektu bat eginaz. Ze polilla eta ze lantzaia epaimaikide izatea eta urteko liburuak irakurri eta aukeratzea. Oso zaila. Irakurtzarena gozatua, aukeratzarena horia penitentzia. Bai, egia esan ez da bat ere erraza izango lan hori aurrera eramatea, ez? Beraz txalo bat, beraientzat. Bai. Together now, seems like we're free. We could be happy, you and me.
atzo esan bezala prentsaurrekoan iragarri zuten hori eta saribanaketa azaroaren 24an izango da Donostian eta aipatutako 3 sari hauez gain beste 4 ere iragarriko dira datorren astean nor izango diren irabazleak eta hauek ere azaroaren 24an jasoko dute. Falta direnak literatura gaztelaniaz, euskarazko literatura itzulpena, saiakera euskaraz eta saiakera gaztelaniaz izango dira. Beraz, oraindik beste berritxo batzuk izango ditugu ziur aski hortik. Ui, ze ondo. Albiste on gehiago. Espero dezagun, bai? Eta albiste ona izaten da beti Sara Azurzaren ahotsa entzutea. Hau London Weather da. 'Cause you and me together now seems like we're free. You know when you cry, but you wanna stay. I'm still here alive for a long, long day with you. With you. With you. With you. Keep calm and bigarren kafea. Gezurra esan dizuet. Bai, gezurra izan da. Nola posible? Esan dut albiste txar bat eta albiste on bat. Bai. Baina kafea bikoitza bada, hau da, bigarren kafea balin bada, albiste honak Bikoitzak? Bikoitzak, ezta? Bai, ados. Ba, Ainhoa Marzolekin hitz egingo dugu gaur, eta hori albiste ona izaten da beti. Aspaldian ez dugulako berarekin hitz egin, baina gainera, Ainhoa Marzol, une hauetan, Sitgesen dago. Eta Sitgesetik albiste on asko iritsi zaizkigu. Bai. Ba, tartean, Iratik, Paul Urquijoren pelikulak segulako arrakasta izan duela. Zugarria bai. Edo hori irakurri dugu behintzat sareetan, eta ikusi dugu bolo-bolo dabilela gaia, trailerreko euskera dela eta ez dela, janskera dela eta ez dela, aktoren lanagora ipatu dute askok, Paul Urquijonera beste askok, beraz hemen mamia dago, baina guk ez dugu pelikula ikusi oraindik. Eta beraz erabaki dugu, Ainhoa Marzolekin hitz egitea, bera Sitgesen dagoelako eta bera kontatuko digulako, ba, Irati pelikulaz gain, beste ze pelikula izan diren arrakastatxoak. Ze badakigu adibidez, atzo Zerditas, ez dakit atzo izan zen uste atzo izan zela, baina Zerditas pelikulak ere txalo zaparra da jaso zuela, beraz, Ainhoa Marzol, arratsaldeon. Arratsaldeon. Aspaldiko! Zema denbora, Juri? Bai. Zer modu zaude? Ondo, bueno, hemen ofizinan, Sitgesekoan, zelanean nabil hemen. Eta hainbat pelikula ikusteko tarteak egiten Irati bezerakoak, eta bai, alde batetik bestea. Aipatu behar diogu entzulei, agian denboraldi honetan batu dira entzule batzuk gure trenera, eta ez dakite Ainhoa Marzolek lehenengo denboraldietan puri-purian atala aurkezten zuela eta telesai eta pelikulen zerrendak egiten zizkigula, baina joan zitzaigula Taiwanera eta galdu egin genuela handik, baina orain, Sitgesen dagoela hortaz baliatuko gara eta galdera batzuk egingo dizkigu. Ainhoa, esan duzu, ies egin zenuela Irati ikusteko, ez da? Bai, azkenik hemen egunean zehar lanean ibiltzen geha, eta gero gauian jute gehala pelikula ikustera, ez? Eta Iratik lehenengo pasetikan izugarrizko arrakasta bezala izan zuen, jendaren txalokada handiak, baita prentsaurrekoan ere izugarrizko txalokada dala gauzat ez da nahi hainiz ikusten, eta beraz, azkeneko paserako, esan nuen, banikoa, eta gauko 11etan edo aztezan pase batean sartu nintzen, eta antxe goizeko ordu bat. Eta zer iruditu? Oso ondo, nik ez naukan ikusita errementari, eta baina bai egia dena da,
noski, dala pelikula bat oso gertikoa gehatzen daitena, ez? Eta ikusten nun ere pasean ginenetako asko euskaldunak ginala. Atearen ondoan gero Paul Urquijo geratu zen, eta handikan pasatu zen guztia, zorionak euskarak ematen zion, ez? Beraz bauka, eta egia da ere, klaro, euskal kultura eta pixka badak egunontzako, spoilerrak badak izkigula. Histori guztia. Baina bai gala nahiko ikusgarria, ez? Olako produkzio bat ikustea horren gertu daukagun historio batekin. Eta egia da oso hunkigarria egiten dala ere Paulen hitzak. Dala aukera baldin badaukan horbaitek Paul dagoen pase batera joateko eta entzuteko esan behar duena, niko asko gomendatzen dut, egia da, kasi malko kateatzen, ezkizula entzute bai, oso egiten nola emozio batekin eta esatikun gauzekin oso politia da. Bia, ez dut imaginatu nahi, irakurri dut, gaur goizean beak sareetan idatzitako, duela egun batzuk idatzitako mezu bat, eta nola hitz egiten duen pelikula, zena esaten zuen ez, 5 urteko lana, erditu egin dela sentitzen duela, eta hitzak idatzita, dagoeneko, unkigarriak iruditu zaizkit, ez dut imaginatu nahi bere ahotik entzuten baditut. Beraz, haizu, aina asko pozten gara, gustatu zaizulako pelikula, eta iratik, harrera ona izan duelako. Oraindikan ez dakigu esango duen epaimai ofizialak, baina egia da, oraingoz irabazten ari dela irati, nola esaten da, publikoaren saria. Oraindikan ez dago amaitua, pelikula batzuk geratzen dira ateratzeko, baina oraingoz lehenengo postuan irati dago. Beraz, eta hau seinale ona da, esan nahi dut, azkenako epaimaiek betik alde batera edo bestera jotzen dute, baina publikoaren saria izaten da, gero asko kontatzen duena, bere nola estrenatuko den zineetan, eta zineetan edukiko duen harreraren ikusgarri bezala, Beraz, posten da, Eta noiz jakingo dugu? Hemen herritarren saria noiz zein izan? Nik uste bihar jakiten dela larun bata azkeneko eguna. Baina bai, ja gutxi geratzen da amaitzeko, ja 10 egunetako pelikula eta zaigea, eta 10 egun horietatikan lehenengoa irati joa. Haze urduritasuna, azkeneko ordu hauena. Baina iratiz gain pelikula asko estrenatu dituzte, eta jaialdia indartsu dator. Ze badago ikusi duzuen pelikulaen artetik besteren bat horrela gustatu zaizuna, aipagarria iruditzen zaizuna? Claro, nahi gertatzen zait, zinema fantastikoa eta beldurrezko pelikulen festival bat dala hau, gehien bat, eta ni ez naizela oso luzalea. Beraz, joaten naizen pelikulak normalen izaten dirala, pixka bat marginetan geratzen diranak. Hala ere, nik ikusi duten adestatikan Emily Bronteren biopik bat dago, nahiko, pertsonaia iluna dela bera ez, eta nik uste dut horregatik sartu dutela sekzio ofizialean. Eta bestetikan asko entzuten ari dena zerdita da, esan dezuten bezala. Nahiko arrakasta eukitzen ari dena, eta ikusiko dugu, nola di joan, baina bai. Eta zerdita esango nuke dagoeneko zineman estrenatu dela, ez da? Bai. Atzo, gaur, ustirala? Uste dut, nik behintzat agenda begiratu dut, eta gaur inguruan Donostian behintzat hainbat aretotan ikusgai egongo da. Ez dakit atzo estrenatu zen edo gaur, baina oso posible da, ze klaro, hemen estrenatu zen aurreko ostiralean edo zelako zer, eta bai egoten dela astebeteko margina edo eduki behar edo behintzat egun batzuetarakoa. Gaur ja badago, Bai, ez da? Karteleretan badago. Eta irati 28an Donostiako beldurrezko astean. Bai, estrenatuko da. Eta bestela, aretoetan azaroaren 18an. Hor pixka gehiago itxaron beharko dugu, pixka bat gehiago. Berala. Beraz, apuntatuko ditugu Ainoaren gomendio bezala irati eta zerditas, eta Ainoa, ez dakit beste zerbait kontatu nahi diguzun aprobetxatuz, hementxe zauzkagula, eta... Ez dakit, festivaletara inoiz joan ez direnak, zinema festivaletara, nik asko gomendatzen dut joateko.
ze izugarrizko giroa egoten da, pelikulak ikusteko ere izaten da aukera berezia, batez ere zinema-aretoetatik pasatzen ez diren pelikula asko ikusteko, eta baita ere zinema-aretoetan oraindik distribuzioa ez duten pelikula askori bultzada bat emateko. Eta horretarako oso egokia dian munduak dira. Nik anekdotatxo bat kontatuko izet, Julen nik kontatu diot gaur goizean. Nik txikiagoan nintzenean, oraindik txikiagoa naiz, ikusten nuen albistegietan eta baitze egiten zutela, ez? Urtean behin Sitgeseko jaialdiaz. Eta pelikulak, eta ez dakize filme, eta ez dakize aktore ospetsu etorri zela, eta Sitgeseko jaialdian hau estrenatu zela, eta pentsatzen nuen, hau? Amerikako estatu batuetako zein estatutan egongote da Sitges? Izen horrekin, izena enekien eta gainera hain ospetxo eta hainbeste aktore eta esaten nuen. Baina hau, Sitges non egongo da? Egongo da New Yorken edo egongo da Los Angelesen edo nun ote dago? Eta nahiko koxkortutan egon, ohartu nintzenerako Sitges askoz gertuago dagoela. Bai, eta herri txiki bat dela, azkenerako. Ez oso giro politia goten da hemen, hau da, azkenerako, zer da Zarautz edo Getari bezalako kostaldeko herri bat, eta mundu guztia, jende ospetsu guztia bertan dabil, goitikan bera, mundu guztia ikusten duzu, eta politia da. Juergarako tartea duki duzu? Edo lan eta lan? Badago. Beti. Nahi duenak juerga beti du. Zeharka erantzun dio, guri badago esan du. Egin dut ez du esan badago. Bueno, Inoa, eskerrik asko tarte hau eskaintzagatik. Jarraitu lanean, baino egin festa, bota juergak eta disfrutatu zinemarekin, badakigu asko gustatzen zaizula eta telesaien eta zinemaren mundua. Beraz, ondo pasa eta ean noiz ikusten zaitugun aurrez aurre garagardotxo bat hartzeko edo? Bai. Ondo izan zuek handikan ere. Eskerrik asko Aina Martzol eta entzule, hemen jarraituko dugu bigarren kafean eta entzuten ari garen abesti honek agian pistatxo bat emango dizue. Ea zer gai jorratuko dugun hemendik minutu pare batzuetara. Bilintz, zineaz jakinai ez duzun guzia. Gaur, Bilintzen Little Miss Sunshine. Bueno, Little Miss Sunshine, aukeratu dugun pelikulan ikustu dut gure entzulek seguro behin baino gehiotan ikusi dutela. Edertasun lehiaketa batean parte hartu nahi duen neska baten eta bere familiaren road movie bat. Oso ondo. Sí, nauzia! She says that I'm her all-time favorite. When I make my move to her room, it's the right time. She's never had Entzun Naiz Irratiko webgunean edo podcast plataformetan. Urriaren 19 datorren asteazkenean, 21. menderako hizkuntza politikaz jardunaldi egingo da Eibarko Markeskoa jauregian.
Telesforo Montzon laborategiko txillardegi gogoetaguneak, jakinek eta Udako Euskal Unibertsitateak elkarlanean antolatu dute eta gerosiago aletuko ditugu hainbat hitzaldi eta mailinguru izango dira egun osoan zehar ardatz modura hartu duten gaiaren inguruko ertz ezberdinak lantzeko. Jardunaldi hauetan parte hartu nahi dutenek zabalik dute izena emateko aukera ueu.eus webgunean. Goizeko 9:00 arratsaldeko 5:00 bitartean luzatuko da eta izena ematerakoan 10 euro ordaindu behar dira. Euskararen egungo normalizazio ereduak goia joduen zantzuak nabari dira hizkuntza zeharkatzen duten arlo gehienetan. Hezkuntzan, helduen euskalduntzean edo erakunde publikoen normalizazio prozesuetan, lan munduaren euskalduntzean, kultur transmisioan edota esparru komunikatiboan besteak beste. Horre guztiak eragin zuzena dauka euskararen transmisioan eta biziraupenean, kale erabilera datuek adierazten duten bezala. Eraldaketa horiek guztia kontuan izan da, gogoeta bat egitea ezinbestekoa da, eta jomuga horrekin antolatu dira datorren asteazkeneko jardunaldiak. Hogeita batgarren mendeko hizkuntza politikaz jardunaldi aritzeko, berauen sustatzaileetako bat den Telesforo Montzon elabeko zuzendaria den Urko Aiartza gonbidatu dugu bigarren kafera. Arratsaldeon eta ongi etorri Urko. Arratsaldeon eta ongi etorria zuei. Eta gerturatu beldurri gabe mikrofonora, mugitu jarri eroso nahi duzun moduan. Horrelaxe, perfecto. Urko, eraldaketa kontzeptua aipatu dugu sarreran, etengabeko aldaketen aroan bizi garela egia da, eta aldaketa horiek gainera sekulako abiaduran ari dira ematen. Ez dakit, gauzez benetan jabetzeko denborarik izaten aldugu abiadur honetan bizita? Bueno, nik uste, oraintxe esan desun bezala, gertatzen ari dana ez dala soilik eraldaketak bizitzen ari garela, baizik eta eraldaketa horiek, modu esponentzial batean gertatzen ari dira. Berain abiadura esponentziala da. Hau da, inoiz ezagutu ezan abiaduran aldatzen dira gauzak. Eta horrek zailtasuna egiten du ere, Telesforo Montzonek momentu batean esaten zuen gelitu gaitezen instantu bat eta inguruetara begira. Nondik gatu zen jakin behar dugu nora joan jakiteko. Eta egia da, gaurko eguneko abiaduran hori zaila egiten dela. Eta mundu guztien gertatzen ari hori, kezka bat da, hau da, aditu asko aipatzen dute, izaera esponentziala hau aldaketena, eta gu bezalako herri txiki batentzat, sekulako erronka da. Eta zer eragin du, zer faktore egon litezke hain esponentziala izate horren atzean? Bueno, ezagutzaren abiadura asko handitu da, teknologia berriak eraldaketak gaita askartasun handiaekin ematea ekartzen du, eta guzti horrek daukan eraldaketan nik uste, esan bezala, harrigarria. Nik jarriko nuke adibide bat hain zuzen ere, Euskal munduarentzat beti izaten dugu oso berandu hartu genuela imprentaren olatua, ezta? Berandu iritsi ginen olatu horretara. Izparrenkien olatu horretara edo komunikabideen olatu horretara justu iritik ginen. Baina orain daukagu sekulako olatu bat, ez da bakarrik abiadura handian datola, baizik eta tsunami bat da. Aldaketa teknologikoen olatu hau tsunami bat da, eta badaude beste aldaketa pila bat guk hartu gabean eragin handia edukiko dutenak euskal gizartean. Jarriko dizuet adibidez bat, klima aldaketa. Badirudi klima aldaketak ez duela eraginik ikuki behar euskararen gaian, ezta? Baina klima aldaketak ekarriko duen eragin handia izango da bidez gizakia bizi daiteken eremuen inguruan. Eta badaude ikerketak esaten dutena peninsulan lurralde batzuetan klima aldaketari horrez badiatu egiten ezingo dala bizi. Horrek ekarriko ditu gizarteen populazioaren mugimenduak. Eta mugimenduek eragin egiko dute herri guztietan eta gu bezalako herri gutxiagotu batzutan gehiago. Hori da adibide bat. Eta teknologia berriena, mendik gutxira, itzultzaile automatikoak, ahozkoak izango dira eta zuzenekoak. Urte gutxietan, oendela gutxi egin genuen mintegi bat gai horren inguruan txilardi gogoetagunen, eta nahiko elementu argigarri ematen ziren, ez? Zuzenean, urte gutxietara itzulpena automatiko izango eta ahozkoa. Hori bezala, interneten gauza eukiko du, da, eukiko ditugu bat makina etxean, kotxetan eta bar, itzegin egingo dutenak, zer hizkuntzatan hitz egingo dute. Zer marko legal daukagu horreri erantzuteko? Zer gaitasun daukagu guzti horreri erantzuteko da? Reflexioa da, ez da bakarrik orain arte egin duguna gaina jo duela, baizik eta gainera datuzten eraldaketak gaina handiak direla, ez daukagula errezetarik horreri erantzuteko eta ez da politikarik ere.
Eta akaso esan dugu, gauzak azkar ari direla aldatzen, une honetan akaso garrantzitsuagoa da gauza horiek, gauza horietaz jabetzea eta barneratzea baino, nolabait ere kamaleoia izan eta aldaketa horietara azkar egokitzeko gaitasun izatea? Bai, hori izango da elementutako bat, azkar egokitu beharko gara, baina horretarako ere pentsatzen hasi beharra daukagu. Nik uste dut maila batean bizikela ondartzan egongo baina ezela gure pelotaekin jolasten konturatu gabe datorren olatuaz, ezta? Eta errentetatik bizidan herria da, nik uste dut. Ez bakarrik euskalgintzan, segurazki abertzaleatasunan eta bar, kontuan eduki behar dugu gure hausnarketa guztiak 20. mendearen amaieran eraiki zirela. 3. eta 4. 1970-tik 2000 urte bitartean edo horrezta. Eta mundua izugarri aldatu da. Eta gure gizarte aldatu da, hizkuntz politikari begiratu dezagun. Hizkuntz politika herri honetan definitzen hasi zen, eremu desberdinetan eta egoera desberdinetan, baina 70. hamarkadan, 80. hamarkadan, gizarte bateri erantzuten zion. Oraingo gizartea guztiz desberdina da. Eta jarraitzen dugu horren inguruan hausnarketarik egin gabe. Zen eztabaidan eutzez ja ez da ondo egin dugu, gaizki egin dugu, asko egin dugu, gutxi egin dugu, baizik eta zer behar dugun realitate berri honen baita. Eta nik uste gogoeta horretarako dago bideratua bentsatzen jardunaldi hauen gogoeta. Aipatu duzu, ez garela jabetzen, ez? Olatua datorrela eta hortxe gaudela, nik gehituko nioke batzuk ohartzen direla edo zaretela edo garela, eta horiek hausnarketarako prest dauden horiek ez dakit. Hartzen ditugula pixkat dramatikotzat, ez? Edo txorotzat, edo bai, badator eta dena gaizki, baina berriro bazaude horrekin, ez? Dena gaizki, utzi. Eta utzikeria puntu hori ere badaukagula, iruditzen zaitu behintzat. Bai, ziur aski, eta urko ez dakit tsunami bat ere ipatu duzu, oraindik ere batzuek urrunik jaso ikusten duten tsunami hori, tsunami horrek azpian harrapatu eta era bat hankaz gora ez erortzeko gakoa zein izan litezke? Bueno, lehenbizi ohartzea, lehenbizi hausnarketa bat egin behar dugu. Zein dudean ditugun erronkak, herri bezala, zein dudean ditugun erronkak hizkuntza bezala, errealitate guztiz desberdin batean bizi gara, bazen ikustera datu batzuk, demografia aldatzen ari da, guk egin genuen meintegi bat horren inguruan ere, eta ez da inoan alarmatzeko, baina demografia, Euskal Herrian demografia ez dijoa, bera, gora dijoa, natalidadea bera dijoa, gizartea zahartzen ari da. Horrek ondori batzu ditu gure gizartean. Ez dut esango ona txarra diranik, errealitate bat dira, eta horretara egokitu barra dago, eta horreri begira hizkuntz politika eukiko dugu. Lehen aipatu dugu, bezala, teknologia nabar. Hausnartu egin behar dugu, prospektiboki, mendik 15-20 urtetara gure herrian non egongo dan, eta hori kontuan edukinik, ze hizkuntz politika behar dugun herri honetan, gure hizkuntzak ez soilik bizirik jarrai dezan, ezik eta berreskurapen prozesunek jarrai dezan aurrera. Guk daukagu arrisku handi bat. Esaten dut, gure hizkuntzaren berreskurapena izokina errekaz gora ibiltzea bezala da. Gelditzen zean momentuan ez da gelditzen zeala zauden lekuan, atzera zoaz, abia bizian. Eta orduan, horretarako denborarik ez daukagu eta aukerarik ere ez. Akaso beraz, esaten ari garen hau, aldaketa hoietara egokitzeaz gain, kontuan izan behar duguna, lehen aipatzen zenuen puntu bat ere bai ez, gu komunitate txikia ezaki oraindik eta egoera zaurgarriagoan gaudela. Bai, hori da, bera, baindela ez asko, baindela urte dute entzuten nuen nik, Alemanian kezkatua zeudela zer gertatuko zen globalizazio guztionekin Alemaniaren identidadearekin. Eta berriki Eskozian egonta, entzuten nionen greziar bati eskoziartua zena, eta hortarako Britaniarren nazionalitatea izan zuenan, nola Britaniarrek bertako nazionalitatea teatzeko eskatzen duten azterketa bat, eta historiari buruz, azterketa bat inglesari buruz, eta bertan nik zaten duena. Horlako neurriak hartzen badituzte kultura eta hizkuntza hondiek, gu bezalako hizkuntza gutxiagotu zaurgarri hauek zer egin behar dugu, ez? Eta badirudi batzuetan nik uste frivolidadea hondiarekin lehen aipatu dana, ez? Mendator jendea, hau ez da esatea, hau ez da pesimismoa, hau da errealismoa, eta errealismo neri, gero, guazen ikustean nola erantzuten diogun, baina itxu egiteaena, edo ostrukaena egiteaena, da gertatu dakiguken gauzarik okarrena, herri bizi. Akasor, arrokeri puntxu bat egon liteke beti esan izan dugu ez, Euskarak iraundu, ez dakik unon diator, iraundu denboran gainditu ditu izan diren gerrate kresialdita gainantzekoak, eta guri honek ere ez digu eragin gorre egon liteke horrelako... Eragin ez digunik, ez dut ulertzen hori izatea, gure herria zarpaildua balin bago, eta gutxiagotu balin bago da urtetan eragin digulako.
eta gauza betirako diranik, nik ez nuke eskua zutan jarriko horretarako inork ez daki hori. Baina nik uste, eta hau ez da pesimismoan erortza, hau ez da alarmismoan erortza. Bueno, nik uste 20. mendearen lehenengo laurdena joaten ari zegula, ja osatzer gaude, eta ezin deguna da errentetatik bizi. Ezin deguna da 20. mendearen amaieran diseinatu ziren politika batzuen baitan eta ikuspuntu batzuen baitan, pentsatu gauza berdin jarraitzen dutela eta eztabaida egiteari, eta eztabaidak irikitzeari, ez daio beldurrik egin behar. Ikusi dugu hezkuntzan, zergatik arikidea eztabaida bat, hezkuntza sistemen inguruan EAen behintzat. Ikusten delako hezkuntza eredu nahi ez diola ematen erantzunen errealitate horreri. Asmatuko dugu ez dugu asmatuko emaitzan, baina gutxinez eztabaida bat ematen ari gara. Galdera da, eta hizkuntz politika hitz egin behar dugu, agian ere iriki behar dugu eztabaida hori. 40 urte bete dira euskararen legea onartu zenetik. Orain dela gutxi, Komisiones Obreraseko ordezkari batek esaten zuen, agian perfilak eskatzea 45 urtetik gorako pertsonei, ez? Igual exentuak utzi bertziela. Pertsona horiek 5 urte zituzten euskararen legea onartu zanean, eta jaio berriak ziren euskara ofiziala ezarri zanean. Orain zer esaten ari gara, 45 urte ondoren exentzioa behar dutela, orduan zerbait gaizki egin dugu. Orduan zerbait gaizki egin dugu, horretaz hitz egiteko prest gaude. Naturaltasunuz, adin nagusi garen bezala, nik uste hori beharrezkoa daukala herri honek. Eta azken aldian iritsi zaizkigu ez aipatu duzunaren bidetik epaitegitatik ere, nolabait ere gurpilean egurra sartzen duten erabaki hoietakoak, lehen gora itzulita purkoat, 20. mendearen azken urteetarako diseinaturiko hizkuntza politika horiek aldatze aldera, eta kontuan izan da gurea komunitate txiki edo zaurgarri bat dela, pentsatzen dut garrantzitsua izango dela hizkuntza politika berri horiek egiterakoan edo alik eta esparrurik zabal eta gehienetako eragileekin egin alizatea. Lehenik eta ben, kontatu horregana dela, hizkuntz politikak beti egiten direla. Izango dira aldekoak edo aurkakoak. Baina alde egiten ez da hizkuntz politikatek aurkako bat dauka. Hau da, ez dago botere publikorik edo politikorik ez zuenik hizkuntza politikarik egiten. Eta zuk aipatu dituzuna adibide batzuk dira. Epaitegiak eta sektore judizial batzuek Espainian eta bar egiten dute hizkuntz politika bat, gure herriaren eta hizkuntzaren erasoan egiten duten. Orduan guk pentsatu behar duguna da, ze hizkuntz politika behar dugun herri honetan aurrera egiteko. Eta hori zuk aipatu bezala, egin behar da aldan eta jendearekin kontatuz, eztabaida zabalduz eta aldan eta kontsensu zabalenak lortuz. Baina benetan argituz zertarako nahi dugu, no? Aipatu dugu datorren asteazkenean egingo dela jardunaldia, Ibarren izango dela, eta entzulei gogoratuko digu berriz ere izen ematea zabalik izango dutela datorren astelenera bitartean. Aipatu duzun guztia urko kontuan izan da, badago jardunaldi hauek publiko edo objektibo zehaz batentzako zuzendua daude edo edonok hartu dezake parte bertan? Edonok parte hartu dezake bertan, hain zuzen normala dan bezala gehien apuntatzen ari jendea euskalgintzaren inguruko jendea da, nik uste eta puntu hortik datorrelako, baina ezinbestean eztabaida hau zabaldu egin behar dugu eta hau jardunaldi hauek gure izan nahi dugu aletxo bat abiatu behar dan eztabaida sakon baten baitan, ezta? Eta jardunaldia bera hartuta esan dugu, egun osoko egitarau bat antolatu duzuela, eta gero sartuko gara, ekitaldi bakoitzen edo saio bakoitzean, baina esan liteke ikuspuntu ezberdina, bai soziologikoa, politikoa, juridikoa, alor ezberdinetatik edo ertz ezberdinetatik helduko diozuela gaiari. Bai, egia dana da guk gai bateri heldu nahi diogula, eta Txillardegi Gogoetagunea sortu genuenean orain dela urte bete euskalgintzako eragile eta pertsona diferentekin iritzein ondoren bat zain nahin zuzen ere gure iritzean azkenan asko galdu zan hizkuntz politika hitz egiteko ohitura gure euskalgintzan eta euskal politikan. Horregatik jarri dugu Txillardegi izena Gogoetaguneari, hain zuzen ere Txillardegi zelako batipat horren aintzindaria gai horretaz hitz egitenekoa, bere liburuetan artikuetan baina baita ere bat aldizkaria abian jarri zuenean, ekartzen zituen Lituania, Letonia, Estonia, Irlanda, Suiza, Israeleko adibidea, zeitzkun politika ematen zuten herri horietan, ezta? Eta azken urte honetan bai galdu egin da pixka bat horreri hitz egiteko pulsoa edo tentsioa, ez? Hitz egiten dugu asko, euskararen normalizazio prozesuetaz, nola sustatu behar duen euskara, baina ez dugu hitz egiten nahi zuzen ere hizkuntz politika gogorra, hau da legez, marko legala, zertarako egun zein da gure helburua. Jarraitzen dugu planteatzen gure helburua euskaldun bat lortzea dela herritarren lehan hitziz osatua, eta hori balin bada, eta berresten balin badu hori dela gure hizkuntz politikaren oinarria,
ze politika edo ze tresna jarri beritu horretarako abian. Eta guzti horretarako nik uste jardunaldi honek balio behar duela, ez? Abian jartzeko berriro, zentralidadea emateko gai honi garrantzitsua delako. Nolabait ere hainbat hitzaldi eta mahai inguru izango dira urriaren 19ko jardunaldi horretan, lehendabiziko sarreraren ostean Urko Asier Etxenikek nolabait ere euskararen argazki azkar bat egingo du lehen hitzaldian, horrekin nolabait testu inguruan kokatuko duzu bertaratzen dena. Bai, dakizuen bezala orain dela gutxi atera ziren hizkuntzera bilera datuak, hor ditugu beste datuak, guzti horren inguruko datu demografikoa daude, zentzu diran perspektibok izango den etorkizunean egongo diran tendentziak, eta guzti horri buruz Asier Etxenikek aztikarretik emango diguna da argazki azkar bat zein da egoeraena, zen lehen aipatu bezala, erabileran ere ematen dira zantzuak agorpen zentzuenak eta aldaketa handi da datoz, eta guzti horrez pixkate argazki bat emango digu, zein da nolabaitzeko gaur egungo realitatea. Goiuri ez dakit gogoratzen duzun, justu saio batean komentatu genituen erabileraren inguruko datu horiek, Goreti lankideak aipatu zituen, eta nolabaiteko lehiaketatxo bat egin genuen, asmatzen ote genituen zenbakiak, egia da batzutan, akaso guk uste baino erabilera datu hobeak zirela, baina batipat hiri handietan kasik negargarritzat ere jo daitezken datuak atera dira. Gehienetan kale egin genuen, uste genuen erabilera maila altuagoa zela, eta gehienetan goretik aurkezu zizkigun zerrendan behintzat nahiko kaskarri bili ginen. Zuk agortzearen kontzeptu aipatu duzu Urko, baina egia da datuak oso enbalekutan oso kezkagarria direla. Nik uste dut, lehen aipatu dugunarekin lotutago, Katalunian ere ematen ari da, erabilera datuak makaltzen ari dira, eta zuzen ere gizartearen sozializazio moduak eta gizarteratze ereduak aldatzen ari direlako. Hori nik uste dut bakoitzak bizi duela bere etxean, ez da, nola, nik beti izaten dut, orain dela urte batzu nik gaztean nintzanean, gure etxea esparru euskaldun bat zan, nire gurasoak herri irratia zeugaten jarria eta horretzan ezer gehiago sartzen. Eta gero balingo zenun gazteriazko kanal bat. Eta horregun nire semeak ikuste ditu nire etxean, eta jarraitzen dugu eren euskaldun bat izaten, baina izatu duen bezala gazta zulatu bat bezala da. Bakoitza da hor bere mobilakin eta bere gauzakin. Eta aldatzen ari dira izugarri harremantze ereduak, referentziak, gauza pila bat. Eta horrek noski eragina dauka gero hizkuntzaren erabileran eta kale erabileran eta abar. Eta hori, dela gutxi ere, umaren inguruko datu batzuk eman zian, umeek zer erabiltzen duten, zer konsumitzen duten, eta hor ikusten da. Eta guzti horrek noski impactu badaukan ikustet. Lehen aipatu dugunarekin, azelerazio honekin, esponentzialkin nola aldatzen ari dian gauzak, oso denbora gutxin asko aldatu zaigu errealitatea. Eta nik uste horren eslada dirala, erabilera datuetan ikuste ditugun elementuak. Asteazkeneko jardunaldira itzulita, eguneko bigarren hitzorduan, Paul Bilbaoren hitzaldia izango da, eta berak nolabait Urko hizkuntza politiken beharraren gainean egingo du azpimarra. Bai, hain zuzen lehen aipatu duan bezala, hizkuntza politikak botere publikoek beti egite dituzte, eta ez balin badago hizkuntza politika proaktibo bat, dago aurkako hizkuntza politika bat. Botere publikoek beti erabiltzen dute hizkuntza ordunda baten aldekoa edo bestearen aldekoa. Beraz ez dago hizkuntza politika neutrorik, eta ez dago botere politiko neutrorik hizkuntzari dagokionez, hori aspaldi erakutsi ziguten soziolinguistez. Beraz, horren garrantzia zen hitz egingo du Paul Bilbaok, lehen esan dudan bezala gai hau bat azken urtetan zokoratua gelditu da, eta gaia horneri berriro ere garrantzia ematearen balioa hitz egingo du Paul Bilbaok. Lehen bi hitzaldi horien ostean, mahai inguruak etorriko dira, urriaren 19ko jardunaldi horietan. Mahai inguruetan Urko akaso hitzaldietan baino, ez dakit, gogoetarako foro egokiagoak dira akaso mahai inguruak hasteko, izlari bat baino edo parte hartzaile bat baino gehiago daudelako, eta elkarren artean ideia edo hausnarketa ezberdinak atera litezkeelako. Bai, ia asmatzen dagoen formatu guztietan, batzuetan ez da erraxa izaten ere, elkarrizketa egoki bat biratzea, baina nik horraz pimarratuko nuke lehenbizikoa, elkarrizketa bat dukiko dugu bi legelariren artean, hain zuzen ere gaurko egungo marko legalaren mugaz, baina baita ere zierriketu eta aukera hitz egingo dute, eta hor elkarrizketaldi bat dukiko dugu Inigo Urrutiarekin, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, eta baita ere Kataluniako Ponsekin. Eta beraiek hain zuzen ere gaur egungo Espainiar legediak esartzen dituen mugaz hitz egingo dute, baina baita ere azkeneko erabaki judizialez, baina baita ere ze zirrikitu dauden, zer non egin daiteken aurrera, lehen aipatu dugun eraldaketa eta espazio berri guzti horretan erregulazio aukera dauden, ez dauden, guzti horretaz hitz egingo dugu. Azken bolan asko hitz egin da adibidez pantailak euskeraz eta eremu horretaz,
baina hori baino asko zabalagoa da, lehen esaten duena. Mendik gutxira kotxeek edukiko dute, kotxeekin hitz egin egingo dugu. Hizkuntzatan hitz egingo dugu. Hori regulatu egongo da, ez da adibide txiki bat da, baina nolako mila gauza etorriko dira. Guztia horretaz, nik uste gogoeta bat egingo dugu. Ze marko legalarena nola baitere, horma bat izan liteke, baina hormari nola begira ezen zaionaren jarrerare bada ez, horma horretan norbait zirrikituak ere ikusiko ditu. Hori da, nik uste badakigu nun gauden, badakigu zen den realitatea, gure mugak ditugu, baina mugoien nola eraman ditzak egun ertzeraino, eta bestadetik ere mugigo ekarri egitearena importante da jendea jakin dezan. Gauza batzuk ezin balin baditugu egin, da egun marko legalak ez digulako usten. Eta horretaz ere eztabaidatu beharko dugu. Daukagun behar duguna lortzeko nahiko marko legal daukagu, bai, ala ez. Marko legalaren maiinguruaren ostean nolabait ere tokiko erakundeen ikuspuntua landuko duzue. Hau bakaso, norbanakoari begira bada interesgarria esan dut askotan, ez? Eske nik nire herrian edo nire etxean ezin dute zer egin, baina hemen erakutsiko da, eta bistan geratuko da, denok egin dezakegula zerbait, ezta? Bai, hori da. Mai inguru horretan hitz egin dugu, batez ere gaina hizkuntz politikaren gobernantza lokalaz, eta horre hitz egingo dugu, badaude adibide berriak, ez dela gutxi kontseiluak sinatu zituen akordio batzuk udal batzuten hizkuntz politikan hizkuntz eskubideen inguruan. Hau da, nola lortu daitezke gobernantza eredu berriak, herri mugimendua, udal erakundeak eta horren inguruan hitz egingo dugu. Horretarako ekarriko dugu Arrigorriagako adibidea, eta Zebelia Rubio egongo da euskara zinegotzia, baina baita edukiko dugu UEMako lehendakaria, hain zuzen ere udal euskaldunen errealitatea azaltzeko eta ze zailtasun dauden, eta ze aukera eta behar, eta gero iparraldetik Joni Josi etorriko da ere, guztu interesgarria dela ikusteko ere iparraldean zelan egiten ari den ere mulokalean, hain mugatua den espazio legal baten baitan aurrera egiteko. Beraz esan duguna, bete-beteko egitaraua, gaiari ertze ezberdin askotatik helduko zaiona, ez dakit Urko, intzuten ari den entzuleren bati, ez dakit, interesa edo dena delakoa sortu baldin bazaio, zurk ze bultzadatxo emango zenioke astezkeneko jardunaldian parte hartu dezan? Nik uste dut, nabia puntu bat izango gala, aipatu dudan bezala, dena daukagula zer esatekoa hemen, asko hausnartu barra daukagu honetan, eta hausnarketa guztiertan guztio parte hartu behar dugu, nik uste dut jendea animatuko nukela etortzeko, zeren hau ez da zerren amaiera, honek zerbaiten hasiera izan behar du, hau da, zabaldu behar dugunen gogoeta baten hasiera, eta, deno daukagu zerbait esateko, nik uste dut momentu honetan ziurgabetasuna handian gaude, eta jende guztiaren ekarpenak oso ongiak etorriak izango dira. Ez dago ezer aurre ezarria. Hortxe, deialdia eginda geratzen da. Urko Aiartza 21. menderako hizkuntza politikaz jardunaldien antolakuntzako kide den Telesforo Monzon Elabeko zuzendaria. Eskerrik asko, bigarren kafera hurbiltzeagatik, jardunaldi hauen ondi norakoak azaltzeagatik eta den ondo joan dadila. Mi esker zuei, eskerrik asko. Eskerrik asko, eta entzule guk aurrera jarraituko dugu. Gaurkoan, gure Dona Peianiz Nieto terapeuta emozionala etorriko baita, denboraldiko bere lehen agerraldia, baina pixka bat itxaron bergo duzu. Musu truk eskaintzen ditu Bi estrofa lelo lagun izan nahi du Bion kantua idatziko Laster naiz irratian. We don't say. ¡Hola, Anuel! Que sepáis que los padres son los reyes. Municipales y otras más también poniendo denuncias. ¿Quién tenemos la razón? We say Salamala.
saio berri baten estreinaldia. Kaixo, tesandon egin naiz, eta zarramarrakoek gonbidatu naute, bueno, ezakit zertara, zerbaitera. Orduan, bueno, mesedez eskatu behar dizuet ez ikusteko. Eta batez ere ez utzi gurasei ikusten, ze lotxa. Haupa, kaixo, Jon Iraola naiz eta mendikan mezu bat helarazi nahi nizueke zamarrama edo zarramarra edo, bueno, programa simaurroi jarraitzen duzen guztioi. Hemen goien klikatu boteia eta utzi jarraitzeari emaiozue nire partez, bai? Bueno, agur bat eta aio! Hau bai, bueno, ni Aitor Bengotxean eta gonbidatu naute Zarramarra izeneko podcast batekoak behien programara. Pertsonaliki esango nizunez jarraitzeko, ze ez dakizarrakaten hor eskuartian gaina izen horrekin Zarramarra, ez dakit. Jaun Andre Maiteok, ez dakit entzuteko modukoa izango den, baina bai, laster, naiz irratian. Zarramarra. Pasaden astean, izarrei izenak jartzen aritu ginen. Oraindik ez dugu erabaki, ze izen proposatuko dugun, baina ekimen bat ezagutu genuen. Hau da, azaroaren 11 ustetzela bai. Azaroaren 11 arte, epea irekita dago, EXO Names, ekimenaren ateak zabalik daude, 20 izar berriei izenak jartzeko. Urtean behin esan barran, baina ez zagia 2015an egin zuten lehenengo aldiz, eta gero 2019an errepikatu zuten ekimena, eta pertsona bakoitzak lagun talde bat elkartu, antolatu horrelako festatxoren bat, eta izen bat proposatu dezake, ez? Izarrei jartzeko. Izen horiek bidali egin behar dira, eta nazioarteko erakunde batek aukeratzen ditu, proposamen horien artean egokienak. Bozketa bat egoten da, baina lehenengo beraiek espada ere egiten dute beraien kribatxo txikia. Eta aipatzen aritu ginen, azkeneko urteetan 6 izen jarri dituzten, batzuk oso politak, besteak ez hain beste, ikusi genuen adibidez, Japoniako eskola bateko ikaslek musika izena proposatu zutela, eta orain badagoela izar bat musika izena duena, eta hori, hemen bigarren kafeko batzuei gustatu zitzaien eta beste ezain beste agian simple egia zela, eta gero ikusi genuen bazeudela beste batzuk poltergeist bezalako izenekoak, eta guk erabaki genuen pentsatuko genuela izen bat eta botako genuela izena eta antolatuko genuela guk gure festatxoa, eta ea nazioarteko erakunde horrek onartzen digun guk proposatutakoa, baina oraindik ez dugu erabaki. Azararen 11 arte daukagu. Eta horretan ari ginela aurrekoan izarrak direla eta ez direla, eta zenbat gustatzen zaizkigun izarrak eta izarrei begira egoteak, ez dakit, agian batzuetan barruak mugitzen dizkizula, ez? Eta badela, ez dakit, gauza oso berexia. Duela 2 egun, zientzialariek ikusi dute, historian lehenengo aldiz, izarren argiak gauzak mugitu ditzakeela. Hau da, bultzatu egiten dutela materia, izarren argi izpiek, eta orduan, izarrek, gure barrenak ez dakit, baina gauzak mugitzen dituztela behintzat, eta hau duela 2 egun ikusi zuten Cambridgeko eta Sydneyeko unibertsitateko zientzialari talde batek, eta irudia oso polita iruditu zait eta kontatu egin behar nizuen. Ara? Ikusten zuen, izarrek, baina ez da izarrek beraiek lekua egiteko, izarren argiak, materia, espazioan dagoen materia, asko baitago, bultza egiten dute. Zer iruditzen zaizue? Aizu, taki pentsa ezin jabezela, ez nola egin dezaketen hori, ni espazioan galduiten nahi. Erotoriko zaizu zientzialari bat, gau gertatzen da honengatik buruarekin horrela egin. Eta ezer ulertu ez. Gero beste bat esplikatzen hasi eta ez da arrastorik ere. Baina gu literaturarekin geratuko gara. Bai. Gu gero ez dugu ulertuko zergatik izpi infragorri batek mugitzen duen ez dakize asteroide VR140 eta baina gu geratuko gara horren lirikotasunarekin, ez? Izarren argiak
gauzak bultzatzen dituela. Oso polita iruditu zait. Eta bueno, gehiago jakin nahi balin baduzue, harakatu zen bilatzaietan ze informazio asko dago. Esperimentu hau 2 hamarkadatako esperimentua izan da. Hawaien Keck izeneko teleskopio mega erraldoi batek irudiak aztertu ditu. Azkeneko 20 urtetan, uste dut pixkat gehiago. Eta horixe ikusi dute, izarren argiak barrenak mugitzen dituela. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta entzuleak esango du, aizoi du, izarrena oso polita, baina niri hitzeman didazue gaur Dona Apeian Iznieto etorriko zela. Lasai entzule, Dona Apeian Iznieto hemen dago. Arratsaldeon, Dona. Arratsaldeon, aspaldiko. Aspaldiko. Super aspaldiko, bai. Super aspaldiko, zer modu zaude? Ondo, arnazistuko baintxorta, baina gustura. Korrika iritsi zara gure laborategira? Bai, baina korrika literalki. Bueno, nola zuk aukeratu duzuna bestia hau, Joi, Naaman, arnasa hartzeko, jarriko dugu pixka bat abestia, zu lasaitu, atu anaza, eta jarraituko dugu. I am so thankful. Joy. What can I say now? I give thanks for just that. What needs to fall down? Let it fall down. What needs to rise? Just let it rise now. It's never really broken. Joy. What needs to fall down? Just let it fall down. What needs to rise? Just let it rise now. It's never really broken. Joy. My heart and fill up, joy I could fill up. Went to the darkness, came back to live up. I realized it took me a while, but what a sensation. Trees start love, they can't stop the laughing. Birds stop by, they can't stop the laughing. They are the witness, collect the loving. What a sensation. Arnasa hartu idatzi dute hemen txatean, eta horixe egin dugu, hurrengo minutuetan Dona Apeian Iznietorekin. Ezagutzen ez duenarentzat emozioetan aditua da. Terapeuta, emozionala, eta gurera etortzen da noizean behin, hautsak arrotzera, ze batzuetan, berak esaten du mitoak eraistera datorrela, baina batzuetan joaten da eta geratzen garagu, ai, Dona, mugitu gaituzu, eta guaintz egin behar dugu gure aurre iritzi hauekin, gure traumatxo hauekin. Izarren boterea dauka, Izarren boterea dauka Donak, bai, gauzak mugitzen ditu. Eta sareetan abisatu dugun bezala, ez bai gaituzue jarraitzen, bilatu bigarren kafea, Twitter, Facebook, Instagram, Twitch, eta TikToken, eta bai, TikTok dauko goiena. Benetan? Bai. Tani jakin ez? Nik ez, lasai. Hori da, ez digute eskatu egiteko, Julen, libratu gea. Ez dut egingo, Bueno, nik ere zen. Ez, egia esan, ez dugu erabiltzen, baina, kuskuxatzeko, eta erabiltzen hasiko gara, beraz, jak esan diogun entzulei, gure sareetan sartzeko, kontu guztietan sartu daitezela, eta jarraitu. Baina, zergatik esan dudan hau, sareetan abisatu dugulako gaurko gaia mugak izango zela, eta ez mugak, herrialdeen arteko mugak, baizik eta guk eraikitzen ditugun mugak, ez da? Bai, eraiki, edo eraiki ez. Edo eraiki ez, askotan eraiki ez, eta hor dago muga eza, ez? Bai. Bueno, garrantzitsua dira muga horiek,
limiteak behar ditugu gure zaintzerako, baina bueno, hor konflikto asko sortzen dira, ni lehenengoa konfliktoak ditudana edo gatazka ditudana horrekin, eta askotan ikusten ditut, ez? Gatazka horiek noiz esan ezetz, zertarako esan ezetz, zerri esan baietz, eta hor sortzen dira askotan gatazkak, eta aurrekoan nengoen podcast bat entzuten, eta bueno, pues, beste hitz batzukin hitz egiten zuten, baina bueno, autoexigentzia, hormak, paretak, horren inguruan hitz egiten zuten, eta esan gai polita zela, eta, bueno, dela, eta honea karri nahi nun. Fiatu, ongitorria emateko, urrian gaude ja, eta kristengo goa nuen honea tortzeko berriz ere, baina, bueno, denborarik ez, gauza pilo bat, ezakit nola bizi izan dezuen iraia, baina niri oso arraroa egin zait. Bai. Eta bapatean urria zan, eta zegertatzen nahi da. Eta bapatean urriak amalau da, eta... Bai. Eta badoa urria, bai. Mugari gabe, Mugari gabe, eta... Bai, eta hori, nire lehenengo galdera beti da mugekin zertarako jartzen ditugu mugak, ez? Edo zein da zergatia, edo ez dakit impultsoa. Eta hor uste eta askotan galtzen garela. Eta ez dakit jendeak zerbait erantzun duen, horren inguruan ez dakit zuek ere galdera horren aurrean, esperientzia propioan, azkar edo asko pentsatu gabe, zer esango zenukete. Noraite zerbait erantzun du? Hori esamarron, gure esperientzietatik hasiko gara edo entzuleek erantzun dutenengatik? Entzuleena. Bida, pertsona batek dio, pertsona bat ona bada mugarik ez. Berarentzat, arrazoia, bueno, ez dugu azaldu zein den arrazoia muga jartzeko, baina berak ontasuna dio, ontasunaren arraberako dela, eta pertsona bat ona bada ez duela mugarik jartzen. Hori gero dona azalduko diguzuea zer iruditzen zaizun. Beste pertsona batek, esaten du, errespetatua sentitzeko. Berak, muga jartzen dituela, errespetatua dela senti nahi duelako. Beste batek, dio, beldurrak kentzeko beharrezkoak direla mugak. Eta hori ere interesantea da. Beste batek dio, mugak jartzen dituela, vulnerabilitatea, ahultasuna agerian ez uzteko. Eta horrelako, adibide batzuk dauzkagu, eta egia esan, horiek aukeratu ditugun, nahiko desberdinak zirelako euren artean. Oso interesgarria. Hartuko dut, ona izatearena, ni askotan esaten dut, eta noiz bat esan dudan hemen, ona edo ondo, gaizki, oker esatea ez dela ezer, da esatea pareta. Bai. Hau pareta da, hau pareta nago, bale. Igual, detaile gehiago da, esaten baldin badago, pareta nago, ondo nago, baina orduan, lehenengo gauza, pertsona bat ona izatea, zer dan hori, ez? Azkenean ez da ezer, eta dena izan daiteke, eta pertsona bakoitzarentzat ona gauza bada, eta momentu bakoitzean, niretzako, ezakit, atzo ona zan makarroiak tomatearetik, eta igual gaur ez. Segun nola nagon, ez? Eta hori importantea da, orduan ona definitzea, zerbait onarekin definitzea, nik hor pertsona horri bai esango nioke, eta zer da ona, eta ze kualidade daude horren barruan, eta bestea kontuz mugarik ezarekin, ze mugak behar ditugu, ze mugak ez ditugunean dena tragatzen dugu, dena sartzen da gure barruan, eta sartzen da nola pertsona hori ona dan, komila dartean esango dut on hori, dena egin dezaken erekin, ez? Orduan, hor, evidentemente ez. Ez nola ona zaren, gaur, ez dakit, pozointzen zaitut. Nola ona zaren, gaur, zaitut deitzen. Nola ona zaren, gaur, orduan, etiketa horrekin, nik gauza askotan gauzak sartzen direla. Pertsona batekin gustora zaudela eta dakazula harreman oso polita, eroso zaudela eta hor askeago sentitzen zarela, irekiago zarela, aurrera, ireki gaitezen eta goxa gaitezen elkarrekin, baino mugekin, ez? Gero, karo, beste estremora pasatzen gara, edo beti mugetan gaude, ez? Edo, baitu, justo. Mugetan gaude. Mugarik ez, eta dena sartzen da, eta orduan dena kontatzei zuzuri, zu izan bartzea gardena nerekin, eta bueno, hor nazten geha, pilo bat. Eta orduan, mina jasotzen dugunean hor, ze pasatzen geha beste aldera. Eta orduan,
dena itxita. Orduan, ez dut zuregan ezer konfidatzen, ezin zaitut ikusi, ez dizut ezer kontatzen, ez nahi ziregitzen ezer, eta orduan, polaritate horietan mugitzen gara askotan, ez? Eta badakigu estremo horiek ez dutela ezertarako balio, puntualki funtzionalak izan daitezke, baina horre engantzatzen bat imagea kontuz. Orduan, niri bai, lehenengo ona den pertsona hori mugarik ez, niri bai piztu zait gasolinaren etor hori, kontuz, bi gauza, kontuan hartzeko, ez? Importantea da. Gero aipatzen du beste batek errespetua da sentitzeko, izateko edo errespetu hori jasotzeko. Bai, oso importantea, eta nik hor gehituko nioke, errespetua zer? Ez zu errespetatua izatea kanpotik zurera edo zuk zutik. Hori oso interesgarria da, ez nola errespetatzen geran, eta hor badago niretzako txek bat, nolabait muga jartzen ditugu edo osasungarria izango litzake muga jartzea gu gure burua errespetatzeko. Egia da, ez duela jarri besteen errespetua edo norberarekiko errespetua, beraz hori ez dakigu, baina oso interesgarria hori bereiztea. Claro, zen, ni baldin badanago oso nekatuta gaur, eta esaten didate, jo, edona, laguntzen diazu, dakat mudantza bat, laguntzen diazu mudantza egiten, tenek esaten dut, jo, eske gaur nago, etxapolbo, ez dakat indarrik, ez dakize, baina eske nire laguna da, lagundu behar diot, bueno, eskotan gertzen zaigun, ez? Kome hori... Barne gatak. Hori da, zerrera baki, eta esatet behitu, uste nire burua errespetatu behar dudala gaur, eta pena hundiz, komunikatzen dio nire lagunari, haizu, nago, etxapolbo, ez dakize, edo, bueno, nahi dudan esaten dut, errespetua eta empatia baldin badago eta asertibitatea asko zobeto, bestela aldeguna egiten dugu beti. Hor dago, nire buruarekiko errespetua, agian gatazka bat sortzen da, gatazkak ere hitz egin dugun bezala ez dira txarrak, beharrezkoak dira, edo izan daiteke beste pertsonarekiko errespetua baitu. Etxapolboa nago gaur, baina jun egingo naiz, ze badakit behar duela, eta esfortzu egingo dut, deskantzatuko dut bihar, beti horreka dago, ez dago... Mugek gatazka sortzen dute ez dago erantzun egoki bat inoiz, ez? Osea, beti da, hori, nun jarri errespetu hori, nun jarri begira da eta zaintza. Bien, nik lagun batekin egiten nuen, ez dakit, imaginatu oso egun txarra eukin nuela behin, eta behar nuela, ez dakit, lagun baten gana joan, eta kontatzea, eta zer gertatu zaidan. Baina, karo, askotan, zu gaizki zaude eta zure lagunari beste zerbait gertatu zaio eta zure laguna ere gaizki dago. Eta orduan guk erabaki genuen kodigo bat eduki behar genuela gure artean, eta orduan zara, beraren gana joan, eta nik esaten nion, edo berak niri. Arazo badaukat, badaukazu aparkalekurik libre zure buruan arazoa usteko, edo parkina gainezka dago. Eta batzuetan zen, barkatu, baino parkina bida, beteta dago. Eta bestetan zen, bai, noski, aparkalekua, bai, torri, aparkatu lasai. Eta horrela bageneikien, ze zu gaizki balin bazaude, eta noski, zuk laguna behar duzu momentu horretan, baino haien lagun horrek ezin zaitu lagundu. Eta azkenean, zu joango zara etxera pentsatuz, ez nau lagundu, eta laguna joango da etxera pentsatuz, nire arazoak nituen eta hori gainera motxilara sartu behar dut nire lagunaren gauzau. Beraz, norbaitek erabili nahi balin badu, aparkalekuaren kontzeptu hori oparitzen dizuet. Eskertzizu, beni hartuko dut, oparitzen bat baizu, hartu. Hasiko nahi zabatzen, ze asko gustatu zait. Ze polita, eta ze beharrezkoa ez komunikazio hori. Eta batzutan oso zaila da esatea ere bai, parkelekua beteta dut. Bai, oso. Bai, esatea, eta bestea, karo, porque bakizu bestea sostengatu behar dula berea, ez muga hori jartzea. Ez esaten, ze zaila den askotan, ez esatea. Zu da askotan kalterako dela jakin derlen, zuek epatintzen nora sonekatuta zaudenean, mudantza batera joate baldin bazara, estorbo gehiago egingo duzu lagundu baina bada hor zama bat edo zerbait badaukagu, denari baietz edo lagunduko dizut, ni zu baino korrago no, baina lagunduko dizut. Baina parkalekua beteta balin badago, hori ere aztertu, Hori da hor, alerta bada dago. Izuna jarri bardia. Edo, bai. Ezaguna egiten zaizue pertsona ona izan behar dezu, esaldia kontzeptua. Bueno, barkatu, eske nik aitortuko dizuet, nik kristau eskolan ikasi nuen. Kristau eskolan dena da, edo pertsona ona, edo pertsona gaiztoa, eta kontzeptu guztiak dena horretan banatzen da. Eta guzer nahi dugu izan? Onak, pertsona onak, noski. Gero ezabera hon ez, nahi dugu pertsona txarrak izan, bakoitza berea. Baina txikitan, askotan jasotzen dugu hori. Gizartean dago, eskolan, familian, aitona monak, bizilaguna, onak izan, beti. Txintxo portatu, Orduan, zer dago ona
eta txintxo izate horren atzean, gure lagunak esan du bezala, mugarik ez. Eta denari baietz. Eta hori oso kristaua da ere bai, ez? Beste masaiekoa jarri, eta beti bai, eta beti lagundu, eta ez, guazen horrekin austea. Ze beti ezin da baiezkoa esan. Orduan, askotan txikitatik jaso izan dugun mezua da, gure ezezkoaren ez balio garritasuna, ez? Kasketa bat genunean ere bai, hau egin behar dezu, orain autokatzen da, gure limiteak askotan gainditu egin dira, ez dira entzun, eta ala da bizitza ere bai, ez? Batzutan da, hau ezin da egin, eta tokatzen da, eta listo, ez? Baina oso importantea da, aurraren nahi desira edo primarioa den muga hori entzuta, esatea, ulertzen dut, entzuten zaitut, badakit ez dezula nahi, badakit beste hau nahiago dezula, edo hau sentitzen dezula, eta pixkat azalduz, eta emozio hori, edo nahi hori sostengatuz, azaldu, ezin dela, ez? Baina beti sostengatuz. Ze bestela gertatzen da, guk ikasten dugula, gure desirek, gure nahiak, gure muga horiek, ez dutela baliorik. Orduan, haundiak garenean hor bi patroi sortzen dira, bi polaritate, ez? Bat da, denari baiezkoa esaten diot, eta mugak jartzerako orduan, beste polaritatea izango ditzake, oso tinko egin behar dit, oso zurrun eta oso fuerte, mugak jartzerako orduan. Horregatik, daude, agresibitate punto edo maila oso altuak, bortizkeriak, eta bar, ez? Nolabait, ez naiz entzunda izan, ez naiz entzunda sentitu, orduan entzunda izateko bakarrik, edo jo egin behar dut, edo oso fuerte jukatu behar dut, edo montatu behar dut kriston pitotea, edo dena delakoa, ez? Edo bestela, beste aldean, dago, bai, dena egingo dut, jan, eta ni ez naiz existitzen, eta ezin diote zerri ez esan, ez? Oso garrantzitsua da, haurtzaroan jasotzen dugun hori. Gero, heldutan egiten dugun horretan influentzia duelako. Noizean behin eta kanpura. Atzo, eran egun ikusi nuen pelikula bat, zinemaldian estrenatu zena, baina zinemaldian ezin ezan nuen ikustera joan, Los renglones torcidos de Dios pelikula, Torcuato Luca Etenaren liburuan oinarritutako pelikula, eta pelikula horretan momentu batean, protagonistak, Barbara Lenik, dauka bere psikiatra bat, ez? Eta ari da berarekin hizketan, baina bere psikiatra dena beste gizon bat da. Eta orduan, psikiatra honek esaten dio, badakit zure psikiatra bestea dela, bera etorri bitartean nik egingo dizkizut testak eta nerekin hitz egingo duzu, baina balin bada zure kontakizuneko eremuren bat, gorde nahi balin baduzu zure berezko psikiatrarentzat, esan koto de kaza. Ez? Eiza barrutia. Eta orduan, galdetzen ziot, ez dakit, familia zemuz, ama, aita, eta horrelako gauzak, eta iristen zenean galderaren bat, berak erantzun nahi etzuen, esaten zuen, eiza barrutia! Eta orduan beste gai batera igarotzen ziren, eta oso kontzeptu interesgarria zen. Ze polita ere, aparkalekuarekin bezala, horrelako kontzeptua sartzea muga jartzerako orduan, ez? Agian, helduentzako ere bai, baina aurrentzako polita da, nik uste arazo gehienak mugekin erduak ditugula, argi dago. Ze aurrak berez jasotzen dute guk erakusten duguna, ez? Baina familian ere bai, horrelako kontzeptuak lantzea, ez dena jontaz hitz egin, batzutan zaila da hori esatea eta hori jasotzea. Ze niri ere, familian gertatzen zait, batzutan amari eta ni amarekin dakadala izugarrizko konfiantza, sortez, batzutan esaten dioz ez, eta ikusten den dola ikutzen dion, ez? Eta niri ere bai, batzutan ezezkoa jasotzen dudenean, niri ere ikutzen dut bihotza, eta arnas hartu behar da, ez? Oso pertsonala hartzen dugu, ez? Nolabait gure izateari eta gure pertsonari ezezkoa esango baligute bezala, eta ez, da hori, gaiari edo momentuari, ez da, ez zu, ez hau, ez? Eta hori importantea da. Ze gertatzen da hor ere bai, beldurrarekin funtzionatzen dugula berriz ere, ez? Nik ez ditudanean muga jartzen nire ongizaterako ez naizelako gai, ez dudalako ikasi, kostada egiten zaidalako, nire, zuk esan dezu bezala gure traumatxoak ditugulako hor, hasten gera, denari baietz esaten, orduan, ze espero dugu? Porque mugak behar ditugu. Behar dugu norbait esatea, aizu maitea, junoera, zaindu zaitez, orain nekatuta zaude, orain hobeto jan behar dezu, edo hori mugak dira azkenean ere bai, ez? Espero dugu bestek egitea hori. Eta orduan, sartzen gea, movida hontan dela,
hasiko naiz, besteek nire pentsamendua ea gai diren irakurtzeko. Orduan, esaten dugu baietz, baina esaten dugu baietzera batean, nun, bai, eta jartzen dugu olako begirada dela, gorpu, hori da. Eta hor, azten gara arroio batean, guztiz, bai, oso arriskutsua. Bai, espero dugu besteak, esaten dugu baietz, baina, karo, gure korporalitatea gorputzak esaten du ezetz, orduan, batzutan besteak irakurtzen du gorputza eta gai da, baina askotan ez, galditzen da, pues baiezkoarekin, normala den bezala, baiezkoa esan badiazu. Eta gero, baina baietz esan diazu, ja, baina atzetik zegoen, ja, baina baietz eskeria da, baietz esan diozu, ez? Edo alderantziz. Baietz esan diazu, bai, baina zu jakin beharko zenuke. Bai, nik esan nahi nuela, ja, bai, esan argi. Ez, honengatik eta honengatik edo dena delakoa, baina. Eta hau... Baina denok egiten dugu. Eta duan exigitzen diogu besteari egitea gure buruarekin egiteko gai ez garena. Eta hori da, niretzako oso jarrera infantila, ez? Aurrek egiten dutena. Nik ez dakit, amatxo aitatxo zaintzaila zaindu nazazu. Aurrek, dakate, eskubide guztia, ikasten ari direlako, helduek, bueno, ez hain beste, ez? Bueno, kontestualizatu behar dugu, argi dago, eta hor, konsiente izan, orduan, ikusten baldin badegu, ari garela, etengabe, edo momentu, edo aspektu batzuetan, besteari exigitzen zerbait, hor beti gatazka dagona, goazen galdetzea gure buruari, zeari naiz besteari exigitzen edo eskatzen, ni ez naizena gai egiteko. Ez, zaindu nazazu, errespetatu nazazu, bla, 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 bla. Eta orduan hor ikusiko dugu aurrez gure beldurra. Esaten, ja, klaro, baino, ze zaila da esatea besteari, hori, ez naiz gungo zure mudantza egitea, ez? Ja, zaila da. Klaro, bestela, gaude era pilo bat esateko. Aldegu, aizu, bajun zaitez pikutara ez dakize, edo adio, esan jo begira. Hau gertatzen nahi zait, eta asko maite zaitut, eta respetu guztiarekin, junga naiz ordu bat, eta gero etxean joa, edo ez mugatxoak. Ni beti esaten dut, importantea eta polita dela, zailtasunak baldin baditugu mugekin, ez astea muga handi batekin, hau da, ez dakite korrika egiten, eta behobia ez egin bihar, edo horrengo hilabetean. Hasi lehenengo auzotik korri egiten pixka bat, eta hau berdin, ez? Muga txikiak jarri, a ber, hori mai? Bale. Hau, kendu zait, hau. Ez zenun entzuten. Mugak jarri dizkiogu zure entzumenari. Hori da. Eta badago galdera bat, nire asko gustatzen zait, gure buruarekin ere zailtasunak ditugunean, hori, muga jartzen, eta bar, eta, bueno, exigitzen digun besteari, hor, nola, beldurra pizten zaigu kontroletik hasten gera, ez? Saiatzen gara dena kontrolatzen, eta orduan mugak beti kanpoan, saiatzen gara dena hori kontrolpean, gure burua, hori, ez esateko ezetz, gure burua ez nolabait ez hauskortasun horrekin ez konektatzeko. Orduan galdera hori izango litzake nolabait zerbait antzeko, bueno, honen antzekoa, ez? Zer gertatzen ari da nire bizitzan nolabait sentitzen dudala X egoera kontrolatu behar dudala, ez? Orduan, ze ahuldade, ze beldur, ze ezintasun ditut nire barruan kontrolpean sartzen ari naizela. Eta horiek dira pixkakakoak pixkatateatzeko kontrol estesibotik edo muga ezatik, ez? Ezkenean berdina dena, baino bi estremotan. Pentsatzen ari nintzen mudantzaren adibide horrekin, da Friends telesaieko lehenengo atalean, uste lehenengo atala dela, Ross pertsonaiak, etxe aldatu behar du eta laguntza eske dabil, eta mundu guztiak badu aitzakiren bat, ez? Eta Phoeberi galdetzen dio, eta Phoebe erantzuten dio, joango nintzateke, bai, joango nintzateke, baina ez den nahi. Eta oso esaldi hona iruditzen zait. Beraz, hori ere oparitzen dizuet. Nik uste hori niri asko gustatzen zait ere esaldi hori eta Phoebe zehazki dealako pertsona bat oso zintzoa eta uste orain mugetaz aritze egiten egile agian mugak niri asko gustatzen zait mugak jartzea. Orain geroz da gutxiago, baina mugak jartzea kostatzen zaigunei Phoebe askotan miresten dugu ez, bera oso zintzoa eta gardena delako. Que nunca entra, aunque no haya ventanas. Eta esan duzu mugak beharrezkoak direla, hori da aipatu duguna tarte honetan, baina zer gertatzen da zuk ezarri ez duzun muga bat daukazunean agian, baztaki trauma aipatu dugu lehen, ez? Trauma batek eragindakoa eta agian badaukazu hor muga bat eta
zure barneko zati bat itxita dago eta ezin dezu ireki, ezin dezulako. Hor muga ez da ona. Ze galdera sakona hor, Karo, hor gertatzen da muga dagola nolabait inkonstienteki jarria. Ez duzu izintzea iritsi, dakazu zurekiko limitazio bat, mugaketa bat nolabait, ez? Orduan, ze gertatzen da hor lehenengo ni beti esaten dudan bezala sentitu behar dugu. Orduan, sentitu, eta hor batzutan gertatzen dira patroi ez osasuntxu eta ez funtzionalek egiten digutela, esatea, honeaino nago, ezin dut gehiago, eta orduan hasten gea hor lanketa batekin, ez? Beti, normalean, gure barrean baldin badakagu zerbait ataskoren bat, errepikatzen zaizkigu egoerak. Porque, claro, ez ditugu gainditzen, ez ditugu trastenditzen, orduan, hor, behin da berriz, arazo berdina, errepikatzen zaigunean, normalean, edo, bueno, iristen da momentu bat, desbeti, baino esaten dugula, ezin dut gehiago, eta orduan laguntza bilatzen dugu, eta orduan hor, hasten gara lanketa horrekin. Eta beti esaten dudan bezala, ezintasun batekin topatzen baldin gara, eta guk ezin baldin badugu, laguntza eskatzea da hoberena, baina hori bakoitza daka bere momentua, eta sentitu behar dugu. Orduan, askotan ikusten dugu, eta bai, badakita dudala. Eta nik beti esatet, lasai, orduan iritsiko da eguna, sentituko dezuna, ja ezin dezula gehiago, edo zerbait egin nahi dezula. Porque askotan dakigu, baina oraindikan topera ez ga iritsi, ez? Badakagu oraindikan hor fondoa. Orduan iritsiko da. Igual ez da inoiz iristen, baina bueno, hor bakoitza daka bere bidea, baina bai, batzutan mugaketa pertsonalak ditugu hor, argi dago, eta konbibitu behar dugu haiekin. Eta zer gertatzen da, eski ez dakigula zer egin. Osea, jakingo bagenu, nibite esaten, jendea etortzen denean kultxutara esaten, zuba jakingo bazenu zer egin, osea, etzinak hemen egongo, hori argi dago, orduan, guazen ikastera, ez, biok batera. Maitasuna eta bere garra, babeserako armabakarra, gure aterpean. Barratxaldeko 6ak gainean ditugu, Dona? Azkar iritsi dira, Eta normalean beti nago, hasieran, eta orain bukaeran, eta ematen tristura. Tristura. Como, ai, joe, astea ez beste zerre dago. Bai, orain... Astirala. Karo, eta orain ez da zoaz eta gu hemen geratzen gara hizketan, ez? Guk agur esan behar dugu, Naiz Irratiko beste lankideek hartu behar dute mikrofonoa, eta tartea utzi behar diogu. Baina asko ikasi zurekin, bai, Julen, bai, Joana. Bai, asko. Ia bat. Julen zara pentsatzen, hausnartzen. Ikusten dizut aurpegia... Enez pentsatzen, urunako harrilako mugantza laguntzeko esatera pixkat. Bueno, espero dut entzulek, hori, bai, ulertu izana, baina pixka bat... Sakonago, bai. Ainazaleko nez geratu, Ainazale, a ber. Vale, Dona, eskerrik asko. Zuei, placer handia. Hitz egingo dugu, beste batean, aurrerago, badakigu oso lanpetuta zabiltzala, baina etorriko zara. Oso ondo. Oiana? Datorren ostegunera arte. Julen? Asteartera arte. Eta entzule, ni astelenean hemen egongo naiz, Arratsaldeko 4etan, eta aizue, Naiz Irratiko guinetara gerturatu, nik uste dut gure kafea gustatuko zaizuela. Vuelven cada vez que yo pongo una mano en tu vientre. Y ahora estoy mejor, yo ya estoy mejor, ahora estoy mejor. Bagoaz, astelen arte. Keep calm and bigarren kafea.